Bueno, nik lamia dut izena, Sopeloztarra naiz, orduan, hemen jaioa naiz, baina aita Marokokoa daukat eta ama hemengoa, Ibartarra. Orduan, etxean hizkuntza bat baino gehiago entzun izan dut, amama gurekin bizi zen, aitaren partekoa, orduan askotan entzuten nuen Marokoera, gero euskara bai, amarekin euskaraz egiten genuelako, aizpak eta biok, eta gaztelania ere hor zegoen. Gero askotan joaten ginen, udaro joaten ginen Marokora, nire puebloa zen, eta Marokon ere askotan frantsesea entzuten nuen, amak hango jendearekin frantsesez egiten zuelako batez ere. Eta askotan joaten ginen Frantziara ere, nire osaba bat han bizi delako, eta gurasoek lagunak zituzten Bordelen, eta orduan askotan joaten ginen ara, eta asko entzuten nuen frantsesa ere. Eskolan ingelesa ikasi nuen, guztiok bezala, nahiko goiz hasi ginen, ez? Eta momentu batean erabaki nuen itzulpengintzako gradua egitea. Azkenean, ez dakit horregatik den, edo familian ere interes handia, edo jakimin handia eta respetu handia gonda beti hizkuntzekiko eta beste kultura batzuekiko eta azkenean, hizkuntza gustatzen zitzaizkian eta hizkuntzak ikasi nituen. Eta, niretzat ama hizkuntzaren apur bat zaila da definitzea, ez dakit oso ondo zeri egiten dion erreferentzia edo nik nola definituko nuken, ez dakit oso ondo den txikitan jasotzen duzun hizkuntza edo dituzun hizkuntzak, zen niretzat ere singularrean egotea apur bat arrotza da, ez dakit iruditzen zait askotan bat baino gehiago egoten dela jendearen bizitzan, ez? Txikitan ere bai. Eta ez dakit hori den, edo zuretzat kutunena dena, ez? Agian zure identitatearekin bat datorren edo datozen hizkuntzak. Zaila egiten zait, definitza. Txikitan hori entzuten nuen asko Marokoera, Marokoera dago eta gero arabiera estandarra, ez da? Darija dago eta gero telebistan eta entzuten dena beste bat da. Orduan nik asko entzuten nuen Darija, baina egia da, berarekin txikitan igual banuela ohitura, igual amamarekin gehiago, baina gero heldu ahala, egia esan ez dugu mantendu. Edo, kostatzen zaigu. Gainera, momentu batetik aurrera ere gutxiago joaten ginen Marokora, eta orduan, hemen nik ez dut euki sare bat, ez, Marokoeraz egiteko, nire referentzia bakarra aita izan da. Eta mama lehenago, baina, mama zendu zen. Eta orduan, hori, transmisio apur bat eten da. Egia da, azkenean txikitan hori jaso dudanez nik nolabait badudala asmoa, hori berrartzeko eta berraktibatzeko, eta azkeneko ze egon naizenetan, azkenean praktikatu dut eta gogo handia daukat egia esan. Baina, egia da, ez dela erreza askotan, ez badaukazu sare bat, hizkuntza bat mantentzea. Gero nik karreran ere arabiera egin nuen. Eta ikasi izan dut modu, hezkuntzan, edo hezkuntza arautuan. Baina, asmoa daukat horrekin jarraitzeko. Eta gero nik uste dut ere, batzutan burura etorri zait, adibidez, Euskaraldiko rolen kontu horrekin eta Belarriprest eta Ahobizi. Nik ere egin dut hausnarketa, ezta? Nola egin berriro aitarekin eroso egoteko Marokoeraz, eta orduan askotan pentsatu dut, igual izan naizela Belarriprest eta bera Ahobizi nirekin edo horrelako zerbait, eta azkenean hemen ere hizkuntza gutxituen inguruan hausnartu dena eta iruditzen zait askotan aplikagarria dela beste kasu batzuetan.
Eta bueno, ama hizkuntza ere, batzutan autu bat ere izan daitekela, ez da, hain batean, argi dago txikitan jaso duzuna hor dagoela, ez? Eta hori horreukiko duzu, eta hain batean ez da, baina beste hain batean iruditzen zait baietz, zuke transmisioa egiteko autua ere egin dezakezu, egunero erabakitzen duzu txikitan jaso duzun hizkuntza egingo duzun ala ez, ezta? Orduan, bueno, hain batean ere autu bat izan daitekela hori.